gehiengoa dena produktu ekologikoak dira, ekologikoak eta bertakoak. Merkatua irekitzearen proposamena beraiena izan zen, ez? Askok gelitu dira beraien saltzeko bide gabe, askok saltzen zuten bai eskoletako jantokietara, bai jatetzetara, bai tabernetara, eta claro, bai beste merkatuetan, eta orduan hori geratu da bertan bera. Eta gero beste aldetik ere jendeak eskatzen zigun, ez? Irekitzea, hor zegoen logikoa ezen zerbait, ez? Eta zen ezatea merkatuak zirela, supermerkatuak baino arriskutsuagoak. Eta horrek ez du inolako zentzurik, ze adibidez hemengo merkatuan bakarrik daude Nafarroako ekoizleak eta gainera ekoizle ekologikoak dira. Osea, alde batetik ekoizten dute modu osasuntzu batean, eta gainera ez dute garraiatzen beraien produktua urrun. Osea, beraiek bat bizi da Goldaraz, bestea Junberrin, bestea, osea, da oso hurbileko kontsumoa. Eta bueno, ikusten duzuenez, jendeak ez du ukitzen produktua, osea, errespetatu alditugu jartzen diguten neurri guztiak, eta bueno, uste dugu beti bezala erabakia hartu zela merkatuak direlako alde ahulena, ez? Ez aizkie pasako burutik supermerkatu bat iztera, baina merkatu baten kontra joan aldira. Eta egonda kriston mugimendua bai sindikatu eta bai beste elkarte batzuen aldetik, eta horregatik ministerioak onartu du berriro merkatuak irekitzea, eta adibidez hemengo landa garapenaren departamenduak egin du protokolo berezi bat eta horrela. Eta hau da merkatuen artean irekita dagoen, ez dakit bakarra, baina bai oso gutxi daude, ez? Eta gainera, uste dut gaur ireki behar zela Baztango merkatua ere bai, eta hurrengo asteburuan irekiko edo saiatuko direla irekitzen Lizarrakoa, baina argi dago salmenta zuzenezko merkatuak berreskuratu behar ditugula eta zaindu behar ditugula. Gu ekoizle txikia gara eta zati handi bat saltzen dugu ferietan eta salmenta zuzenean, eta hori nabaritu du pila bat, bai. Egokitu gara egoerara, eta posaldea batetik etxez etxe adibidez saltzen ari gara, eta konsumo taldeetan ere bai, denda txikietan, hori ere mugitu da. Eta gero badaude ere proiektu batzuk adibidezeko alde eta geltoki den bitartez, pues web horrien bitartez saltzen ari direla hori kontsumitzaileari zuzenean. Eta hori ere pues nabaritu dugu. Nik uste dut betidanik egonda burujabetza, helikodera burujabetzari buruzko sektore handi bat, eta baina iguale nahiko banatuta edo geuden, ez? Eta egin nahi duguna da pixkat batu, eta adibidez ekomerkaduko proiektuarekin iabetero izatea aukera hori Iruñerrian, eta hori lantzen ari gara ere beste proiektuetan, Koalde badago, Lizarraldean ere Plazara proiektua badago, eta poliki-poliki badago jende gero eta jende gehiago. Hau txatutu